Hurrengo atala, etxeko ekonomia. Atal horretan, ikusiko dugu inportantea den gure etxeko ekonomia, bale? Familiak hori gehiago zorpetzen bagara, hori izan daiteke zera hori arazo larria. Ez da gertatzen zera hilabete batean, nahi gabeko gastoa baldin badaude, baina hori denborari begira luzatzen bada, arazoa sor daitezke familia batean. Beraz, kontrolatu behar da. Garbi izan behar dugu, zeintzuk diren gure etxean, zeintzuk diren ingresoak eta zeintzuk diren zera gastuak, bale? Orduan, ingreso horretan sartzen dugunak dira gure soldata, izan daiteke zera hori jubilatori baldin bagaude gure pentsioia, dibortziatori baldin bagaude edo gure seme alabengandik jasotzen dugun zera dirua eta amarengandik, bankutik jasotzen ditugun interesak, eta bale? Baina, bestaldetik, balantza horretan kontutan izan behar ditugu zeintzuk diren gure gastuak, eta gure gastuak mota askotakoak izan daitezke, bale? Hemen bereizten ditugu gastu finkoak. Zeintzuk dira gastu finkoak? Gastu finkoak dira, bale, izenak adierazten duen moduan, hilabetero, bai ala bai ditugunak. Zeintzuk horien adibiderik? Gure etxeko hipoteka edo alokatori baldin bagaude, zeratze batean, alokairua, bale? Kotxea erosi badu eta bankuari hori letrero ordaindu behar digu, berdin. Mailegu bat eskatu badigu bankuari, berdin. Gastu finkoak dira, zio heldiko zaizkizu hilabetero, bale? Kontuz gastu horiekin, bale? Zera bankuari ordaintzen ez badiozu, arazoak izan ditzakezu etorkizunean. Zergatik badaudelako zerrenda batzuk, badaudelako zera moroso zerrenda batzuk, eta horiek bankuen artean konpartitzen dituzte datuak, eta berriro eskatu nahi baduz etorkizunean halako beste mailegu bat, arazoak izan ditzakezu. Beraz, gastu finko horiekin adi. Badaude beste gastu batzuk, gastu aldakorrak. Aldakorrak importantea badira ere, kontrolatzea errezagoa da, bale? Adibidez, janaria, elikadura, arropa, hilabete batean erosten ez badituzu zapata, hurrengorako agian hobeto detorriko zaizu. Janarian, elikadoran gastatzen badituzu ekiz, igual zera hori beste motatako produktua merkeagoek erosi aldituzu. Importantea badira ere, jeitzi alditugunak. Eta gero badaude beste gastu batzu, eskatu ahalako gastuak. Zeintzu dira, zinemara banoa, tabernara banoa, erretzen badut, edaten dudanean, horiek, murriztu edo kendu alditut. Beraz, ikusten dituzunez, bien artean zera sartzen den diru etxean eta gastatzen duguna, haien artean orekotasun bat egon behar da. Bestaldetik importantea da, beti zera hori egin ditugun gastu guztien zera tiketak, fakturak eta giaztagiria guztiak konprobatzea. Gutxiago gastatzeko aholkua, segurazki adituak zarete horretan kontrolatzen dituzu, elektrizitatean, etxean, importantea, jarraipen bat egin behar dugu zeintzu diren gure gastuei, beste kontu importante bat, errealistak izan behar gara eta gure buruan garbi izan behar dugu edo beto paper batean garbi izan behar dugu gastatzen duguna, bizi daukagun diru sarreraren arabera. Kalitatea, presioen kalitatea ondo kontrolatu behar dugu, eta alba dugu hilabetero, saiatu behar gara, zatitxo bat aurrezten. Hurrengo hilabetean alako usteko gastorik etorriz gero, aurre egin alizateko horri. Mendituzu aholku batzuk, segurazki kontrolatzen dituzuna. Bagoaz hurrengo atalera. Importante, interesgarria, txartelak.
Bale, badaukagu zera ordaintzeko dirua fisikoarena, bale? Baina baditugu gero txartelak. Txartelek dituzte alde onak eta alde txarrak. Kontuz, adi, ondo ezagutu behar ditugu zintzu diren haien ezaugarriak, bale? Orduan, txartelaren bidez, paperezko dirua ez badaukagu eta txartel batek lagundu aldigu. Bale, baina kontrolatu zintzu diren dauden txartel mota. Bale, debitu txartelak edo zordun txartela. Txartel horiekin zera hori zerbait erosten dut eta berehala kobratzen didate. Bale? Orduan berehala torriko zaiz, zera bankuko, dei bat esanez, zera, bale? Hau erosi duzu eta kentzen dizuten momentuan. Honek, debitu txartel horiek, edo zordun txartel horiek, interesgarriak dira, zergatik. Beti dakigulako benetan zenbat diru daukagun. Baina gero dauden kreditu txartelak, eta kreditu txartel horiek hemen esaten dizuen bezala geroago ordaintzen duzu. Orduan, momentu konkretu batzuetan lagundu aldizu. Momentu horretan behar duzu zerbait, apurtu zaizu oskailua importantea detxe batean, momentu horretan ez daukazu dirurik, baina 15 egun barru kobratzen duzunean aurre egin aldiozu gastu horri. Orduan, normalki, zera kreditu txartel horiek, ordainketa urrengo hilabetean, normalki izaten dira lehenengo hilabeteko lehenengo 5 egunetan, depende zein den bankua, ez zitzu diren araua, baina gutxi gora bera horrela izaten da urrengo hilabetean. Batzutan lagungarria, baina daukan alde txarra, batzutan gastatzen duzu, eta ez zara kontziente benetan zenbat diru daukasun errealitatean. Beste txartel mota dira erosketa txartela, bale? Hemen jarri dizuet adibidetxe bat, baina hau bezalakoa 1000 katetan dituzten, bale? Eta horiek berdin praktikoak izan daitezke, ondo erabiltzen badituzu, pasatuko dizute, segurazki urrengo hilabetean. Eta gero, amaitzeko daude revolving txartela, super, mega arriskutsua, bale? Itxura polita, saltzen digutenean, egiten duzu gastu bat, eta gero zera errealitatean, zera egiten dena da zor hori metatzen da, oso gutxi ordaintzen duzu, badoalako zera ordaindu duzun hori gehi zera zatitzen da ordaindu duzuna, edo ordaindu nahi duzuna, zera hori erosi dituzu, zera franka, karropa, zati txiki hori, baina badoaz metatzen urrengo hilabetetan. Beraz, zorra badoa handitzen, interesak, falta zaizun zati importante horren interesa badoa zelako handitzen, metatzen, eta azkenean oso zaila da ateratzea, hasieran gastu txikia zena, azkenean urtetan zehar, bihur daitekelako zorra, beraz oso adi horrekin, teorian utzi dizuet alako zera audio batzuk entzuteko eta ikusteko horren zera. Eta kreditu azkarrak. Kreditu azkarra, izenak esaten duen bezala, segurazki telebistan, irratian, entzun dituzuen, zera zure oporretarako, zure ez dakiz zer, berehala, horiek bebain arriskutsuak dira, arriskutsuak dira, interesak batzutan zera hori askotan oso altuak direlako. Adi horrekin, konparatu bankuan ematen dituzte zera hori maileguekin, agian konparatuz gero, oso desberdinak izan ditezke. Naiz eta telebistan agertzen den iragarkiak, super mega zera deigarriak izan. Baina kontuz horiekin bebai. Bukatzen dugu.